Kaixo familia eta udaleko zaleok, gaur Euskal Herriarentzat egun berezia den honetan goizean altxorraren bila aritu gara. Zatera! Venga, ya! Bizi nahi dugu, venga! Euskaraz! Bizi nahi dugu! Berriro! Euskaraz! Bizi nahi dugu! Jazta! Nahi dugu, venga, venga! Segi! Atugo! Venga, va! Zena hau txiki hau, Angeoga! Arratsaldean sorkuntza lanarekin hasi gara. Bigarren txandan honetan, kentzazpi, berri txarrak, 6 urte eta lehenengo txandako eskakeitan botatako erronka, orekariak abestia. Escena medicamento, mami. Nahi izan. Eta hau izan da guztia, bihar arte eta gaiztoak izan. Aio! Agur!